Ongi etorri Ospital Kiron Salud Bizkaiera. Pazientearengan atentzioa jartzen dugun ospitale integrala. Helburua, gure pazientei tratu pertsonalizatua, eraginkorra eta segurua eskaintzea dena. Profesional talde ezin hobea eta teknologia berritzaileenarekin kontatzen duguna. Mediku kirurgikoko espezialitate guztiak eskaintzen ditugu. Zaintza trinkoko unitatea. Irudi bidezko kirurgia. Endoskopia gela, hemodinamika gela, irudi bidezko diagnostiko gela. Hospital Farmacia, Radiologia eta Medikuntza Nuklearreko Gela, 24 orduko urgentzietako eta pediatriako zerbitzua, eguneko ospital kirurgikoa eta onkologikoa, eta 50 kanpo kontsulta baino gehiago. Berrikuntza eta hobekuntza iraunkorra bilasten dugu, gure pazientei eta senitartekoai erosotasuna bermatzeko. 110 logela individual eta 12 suite ditugu. Kafeteria zerbitzua egunean zehar. 400 aparkaleku plaza. Garraio publikoko lotura. Ikerketekin eta osasun berrikuntzekin konpromesua. Kiron Salud Bizkaia eskolarekin, non formakuntza ziklo ofizialak ematen diren eta auditorium handi batekin kontatzen dugu. Kiron Saluden, beti egon gara zure alboan. Gertutasuneko medikuntza batean sinisten baitugu. Kiron Salud, osasuna, pertsonaz pertsona.